Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 4, asteartea, bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Mikel Uarte izango dugu, ELA sindikatutik datorrena. Nafarroako museoan 5 kaleratze egon dira eta hau salatzera dator. Eta beste alde batetik, Uaina eta Andonirekin egongo gara hizketan salaketatik datozenak. Duela 2 asteburu heriotza bat egon zen Iruñeko kartzelan eta hau salatzera datoz. Baina elkarrizketekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1945ko otsailaren 4ean, Jaltako konferentzia historikoa hasi zen, Sobietar Batasunaren Erresuma Batuaren eta AEB-ren artean. Bigarren Mundu Guda amaitzear zen, eta Stalin, Churchill eta Roosevelt elkartu ziren aipatutako herrialdeak ordezkatzeko. Hurren ez hurren, bertan eztabaidatu zituzten guda irabazteko estrategia militarra, Alemania garaituan armada bakoitzari zein okupazio eremu esleituko zitzaion, Poloniaren egoera eta NB-ren sorrera besteren artean. AEB-tako presidente Roosevelt handik 2 hilabetera hil zen ordea, eta bere ondorengo Trumanek komunistekin itxututa ez zuen hitza bete. Gerra hotzaren abiapuntutzat hartzen da. Urte batzuk geroago, 1969ko otsailaren 4ean, Yasser Arafat hautatu zuten Palestinaren askapen erakundeko presidente. Hil arte mantendu zuen kargua. Mendebaldeko herrialde askok gaitzetsi egin zuten, terrorismoa bultzatzea egotzita. Era berean, Palestinaren askapenerako hainbat erakunderentzat bigunegia zen bere jarrera Israelekin. Palestinarrentzat figura politiko garrantzitsua izan zen. Egun berean baina 1981ean, Herri Batasuneko eta langile abertzale iraultzaileen alderdiko kideek eusko gudariak abestu zioten aurpegira Espainiako erregeari Gernikako batzarretxean. Eta bukatzeko 2007ko otsailaren 4ean, Bilboko Alde Zaharreko Esperantza frontoian agertu ziren Jarrai, Aika edo Segi gazte mugimenduetakoak izateagatik Espainiako poliziak atxilotu nahia baina ihes eginak zeuden 18 gazte. Ertzaintzak era publikoan atxilotu behar izan zituen gazte hauek. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean bertsoaroaren baitan alde batetik bertso trama egingo da Zibibox Kondestablen. Bertso trama bertsolari gazteen saioa da. Aitor Ugarte, Eki Mateorena, Aira Aizpurua, Araitz Katalin Lizarraga eta Katxin Madariaga izango dira oholtzan. Gai jartzailea Iratxe Legarra izango da. Arratsaldeko 7etan Kondestable jauregian. Sarrera librea da lekuak bete arte. Beste alde batetik Agate deunaren bezpera Zaldiko Maldikon. Agate deunaren bezpera eguna ospatuko du Zaldiko Maldiko elkarteak. Kopla zahar eta berriak kantatuko dituzte Sustrai Kolinak eta saioa Alkaizak. Elkartean hasi eta alde zaharrean barna ibiliko dira, 7 eta 4 aurrera.
Gainera, Gerra Gazan komiki aurkezpena egongo da hizkuntza eskolan. Julen Garbiria itzultzaileak, Joseba Beramendi Esprai marrazkilariak eta Elisa Uarte BDZ-ko kideak Gerra Gaza Jou Sakoren komikia aurkeztuko dute. Arratsaldeko 7:00 hizkuntza eskola ofizialean Karrikiriren laguntzaz. Jarraian, Menditur Mendia zinema jaialdia egongo da 5:30 Golen Baionan. BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia jaialdiko 11 pelikula programatu dituzte Iruñean. 10. edizio honetan alpinismoa, eskalada, muturreko eskia, mendi lasterketak edota dantza vertikala ikusaraziko dute ikus-entzunekoek. Asteazkenean, alde batetik 100 urteko gerra Palestinaren aurka eta Hiri Gerra Palestinan liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. 100 urteko gerra Palestinaren aurka, kolonialismoa eta erresistentzia 1917-2017 Kaliztiren liburua itzuli du Iñaki Alegriak eta Itxaso Larramendik Hiri Gerra Palestinan. Okupazioaren arkitektura eta estrategia militarra liburuaren hitzaurrea idatzi du. Bi liburuen aurkezpena egingo dute Karrikirin arratsaldeko 7:00. Beste alde batetik Menditur Mendi zinema jaialdia egongo da 5:30 Golen Baionan. Ostegunean, bertsoaroaren baitan lehenengo bertso jaialdia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Bertsoaroko lehen bertso jaialdian parte hartuko dute Aixa Intxausti, Ane Labaka, Ekain Alegre, Joanes Ilarregi, Josu Sanjurjo eta Maialen Lujanbiok. Ander Aramburu izango da gai jartzailea. Arratsaldeko 7:00 Nafarroko Antzerki Eskolan izango da saioa. Sarrera librea da lekuak bete arte. Beste alde batetik Menditur Mendi zinema jaialdia egongo da 5:30 Golen Baionan. Otsailaren 6an Haize Lerroak euskarazko lana pantailaratuko dute. Ostiralean, Ziri on Zaldikon izeneko bakarrizketa egongo da Zaldiko Maldikon. Zaldiko Maldikok humorizko saioa antolatu du elkarlanean Asierka eta Beñat Iturberekin. Arratsaldeko 7:30 hasiko da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian Trumpek gerra komertziala deklaratu dio Mexikori, Kanadari eta Txinari, eta Europar Batasuna erne jarri da. Claudia Sheinbaum, Mexikoko presidenteak hilabeteko suetena lortu du AEBen, 25% mugazerga ezarri aurretik. 27ek aurre egin diote Groenlandia hartzeko mehatxuari. Beherakada handiak Europako burtsetan mugazergen inpaktuagatik. Argazki nagusian, bidaiari talde bat autobus batean ebakuatzeko zain dago. Eskuineko pertsonak medikuaren balorazioa darama eskuan. Titularrean, autobus bat AP15 autobidea gurutzatu du eta 14 pertsona zauritu dira. Imarkoaingo ordainlekutik hurbil zegoen zelai batera joan zen, erdibitzailea irauli gabe zeharkatu ondoren. Eskuineko berrietan, alde batetik, gobernuak merkatu berriak bilatzera animatu du Nafarroako ardoa. Beste alde batetik, bertan behera geratu dira terrorismoagatik zigorra duten irakasleen aurka UPNek eragindako proposamenak. Jarraian, 112 zuhaitz landatzen hasi dira Belosoko aldapan. Gainera, kun erradioterapiako ekipo berri batek nabarmen murriztu du tratamendua. Ondoren, Aresok aitortu duenez, puntuek ihes egiten digute. Amaitzeko Jenny Hermosok errepikatu du ez zuela Rubialesen musua onartu. Diario de Navarraren titular nagusian, Trumpek atzera egin eta hilabetez izoztu ditu Mexikoko eta Kanadako mugazergak. Ebek AEBeri ohartarazi dio gerra komertzial batek Txinari bakarrik barre egingo diola. Argazki nagusian, ibilgailuak kontrolik gabe zeharkatu dituen autobidearen kontrako bi erreiak, baina zorionez, ez zen talkarik ez iraulketarik izan. Titularrean, 14 zauritu eta sekulako sustoa. Iruña Zaragoza lineako autobusak istripua izan du Imarkoainen, gidaria zorabiatu egin baita. Eskuineko berrian, Iruñeak segurtasuna indartu du bere gizarte zerbitzuetan. Goiko berrietan batetik kun minbiziaren aurka indartzen da. Bestetik San Blas, tradizio goxoa.
Azkenik, tuterak bere aingeruak ezagutzen ditu. Gararen titular nagusian, Aintzane Aristegiren iritziz, Arostegia auzian auzitpetua izan dena, militantzia zigortzeko modu etengabea da. Argazki nagusian, Grammy saria Gojirarentzat Pariseko jokoetan egindako zuzenekoagatik. Baionako Gojira taldeak Grammy sari bat irabazi du Pariseko Joko Olinpikoen inaugurazioan eskaini duen emanaldiarekin, mea kulpa bateria eta gitarrarekin eta ondoko su kainoiekin. Euskal Herriarentzat mugarria den aitorpena. Erdiko Berrian, Alex Anguloren Maleta aktuariari egindako omenaldi polifazetikoa. Eskuineko Berrietan, alde batetik, guardianen interesa duten inbertitzaileak, industrialak eta lokalak dira. Beste alde batetik, Otxandianok industria planari buruz galdetuko dio Pradalesi. Jarraian, suetenaren inguruan eszeptikoa den AEBetako presidentearekin bildu da Netanyahu. Bukatzeko, Donald Trumpek hilabete atzeratu ditu mugazergak Mexikora eta Kanadara. Berriaren titular nagusian, Bayrou zentsura mozioaren atarian da, aurrekontuak bozketarik gabe onartu eta gero. Frantziako lehen ministroak konstituzioaren 49.3 artikulua baliatu du kontuak onesteko. Frantzia intsumisoak mozioa iragarri du, baina sozialistek babesa ukatuta oposizio osoaren botoak behar ditu Bayrou kentzeko. Argazki nagusian, Olaia Intziarte musikaria dugu. Honen hitzetan, deskubritu nahi dut zertarako balio duen musika egiteak paradigma hauetan. Beste argazkian, Marcos Zapiain filosofoa dago. Honek urrengoa dio, Txillardegiren ondorioa zenbait bidegabea gertatzen ari zela, herri baten heriotza. Beheko Berrietan, ezkerrekoan, mugazergak indarrean sartu bezperan, soka malgutu du Trumpek. Eskuinekoan, akabo behingoz urtarrila. Askori iruditzen zaio egunak motelago igarotzen direla urtarrilean, sentipenak badu azalpen zientifikoa. Goiko Berrian, Matthew Van Der Poel dugu, 7. munduko ziklokros txapelduna. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Paris 365ko Mikel Urabaienen hitzetan, erakundeek erantzunkizun aldamenekoari pasatzen diote. Paris 365 jantokiak ez ditu martxora arte aurrez aurreko afariak emango eta erakundeei inplikazioa eskatu die konponbidea lortzeko. Eskuineko Berrietan, goikoan aurre egin diote Arrotxapean eta Berriozarren ultraeskuinaren mezua normalizatzeko ahaleginari. Eskuin muturrak hautsak arrotu nahian dabil. Arrotxapean eta Berriozarren provokazioaren mahaiak ezarri dituzte, antza euren aldeko informazioa banatuz. Behekoan, Buitrakek taldea estenatokietara itzuliko da Atortxurrokeko azken edizioan. Itzulera eguna iragarri du gaurko Atortxurrok jaialdiak. Egun osoan zehar, elkartasun jaialdiak azken ediziorako berriz elkartuko diren 3 talderen izenak eginen ditu publiko. Lehendabizikoa Buitraker. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Mikel Uharterekin gaude, ELA sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongita zuek. Oso, ongi baita ere. Bueno, Nafarroako Museoko langileen egoera salatu zue hainbat sindikatuk, ezta? Hori da, bai. Abenduan, azaroan jakinarazi ziguten behin-behineko 5 langile kaleratzeko intentzioa, eta ordudanik egia esan egoerak okerrera egin du. Eta jarri gaitzakezu bizkat inguruan? Begira, azaroan email bat jaso genuen sindikatuok eta bertan esan ziguten behin-behineko 5 langileren kontratua eteteko intentzioa. Gu egia esan berri hori jasotzean harriturik geratu ginen eta mahai sektorialean azalpenak emateko eskaera luzatu genuen. Bilera hartan, sindikatuok eskatu genuen erabaki hori berriz aztertzeko eta kontratuak ez eteteko.
hemen kontua da, museoen zerbitzuak dio, eraberritzen lan batzuk egiten ari dira, eta obra horiek irauten duten bitartean, langile kopurua txikiagotu edo murriztu nahi izan du. Guk bilera hartan esan genien, edo proposamen batzuk ere eskaini genezkien, adibidez, langileen arteko txandakako prestakuntza bat bideratzea, baita ere obrak aretoka edo pisuka egitea, ze orain Nafarroko Museoko 4 solairuak itxi dituzte, eta bestela, obrak iraun bitartean ere, soberan edo altziren langileak museoko zerbitzuko beste leku edo kultura departamentuko beste leku batzuetan birkokatzea ere proposatu genien. Baina Nafarroko Museoak muzin egin zien gure proposamenei, eta horregatik elkarretaratze bat burutu zuten Nafarroako Museoko langileek abenduaren 17an, AFAPNA, UGT, Komisiones eta ELA sindikatuak deituta. Eta bertan kaleratze hauek salatu edo intentzio hori salatu genuen. Azkenean, museoen zuzendaritzak erabakia berretsi zuen, eta behin-behineko kontratu horiek azkendu zituen, abenduaren 31tik aurrerako ondorioekin. Ezin dira ezakit jarri ere egoeran edo? Egoeran? Ere edo erte moduko egoera batean? Ez, langile hauek kaleratuak izan dira. Kaleratuak izan dira, kontratuak amaitu eta bota egin dituzte. Kontuan izan behar da, Nafarroko Museoan 17 plaza daudela, jardunaldi osoko 17 plaza, horietatik 12 plaza langile finkoak dira, funtzionario araubidekoak, eta beste 5 oposizio bidez bete arte, behin-behineko langileak zeuden betetzen. Eta hauek izan dira kaleratu dituzten 5 langileak, ze gainerako 12ak ezin zituzten kaleratu, finkoak direlako, eta hori izan da ondorioa. Eta zer dio Nafarroako gobernua? Nafarroako gobernua kasu honetan museoen zerbitzuak esandakoari babestu egiten du. Kaleratzak babestu egin ditu eta ez du beste zer esan. Osea, eta zerbitzu publiko bat izan da, ez dauka hor eskumenik? Egia esan, guk harridura sartzen dugu gauza hauek, egia esan, ez dugu ulertzen nola, orain azalduko dut, honen izan dugun beste ondorio bat, egia esan ez dugu ulertzen eta alternatibak eskaini dira ere, bazegoen kaleratzen ordez beste zeo zer egiteko aukera, baina ez dute zer egin. Eta zeintzuk dira aukera horiek? Aipatu dan bezala, langile arteko txandakako formakuntza bat egiteak, obrak iraun bitartean, edo obrak aretoka egitea, eta bestela, edo eskenatoki okerrenean, langile hauek birkokatzea. Guri aipatu ziguten ere, obrak bukatzean, aurretik genuen egoerara bueltatuko ginela, baino egia esan, gauzak ikusita, beldur gara, 5 plaza horiek amortitzatuko ote dituzten ala ez. Eta hemen ere beste arazo bat sortu zaie, 5 kaleratze hauekin beren intentzioa zen jardunaldi partzialeko 3 plaza sortu, astean 11 orduko kontratuak, 3 kontratu eskaini, asteburuetako txantak betetzeko. Ze hor zailtasun gehiago zituzten. Eta hori hasiera batean urtarriaren hasierarako nahi zuten, baina oraindik ere hori foru dekretu bidez plantio organikoa moldatu behar da, eta oraindik ez dute egin, eta beraz, orain langile falta dute, urte hasieran zailtasunak izan dituzte, batez ere esandakoa asteburuko txanda horiek bermekin betetzeko, eta zer egin dute? Enpresa bati azpikontratatu diote zerbitzuaren zati bat.
Eta hori oso larria iruditzen zaigu, eta horregatik ere bihar 11etan elkarretaratze bat deitu dugu UGT, Komisiones, AFAMNA eta ELA sindikatuak. Eta zergatik egin dute azpikontratazio bat? Ez dutelako beste aukerarik. Langile falta zuten, 5 langile hauek kaleratu dituzte, langile falta dute, batez ere hori asteburuko txandak betetzeko, eta orduan enpresa pribatu bati esleitu diote zerbitzuaren parte bat. Eta nola eragingo dio honek zerbitzu publikoaren Guk uste dugu zerbitzu publikoan kalitatea bera egingo duela, azkenean langile hauek lan baldintza okerragoak dituztelako, eta guk gure apustua jardunaldi osoko lanpostuak eta noski publikoak izatea defendatzen dugu. Eta zergatik erabaki dute hainbeste jende kaleratzea, gero lan, ez dakit. Hori ere da salatzen dugun beste gauza bat, hemen administrazioak, bai museoko zerbitzuak eta baita funtzio publikoak ere, administrazioak orokorrean oso planifikazio eta aurreikuspen falta ikaragarria izan dute. Eta azkenean hori uste zuten urte hasieran hori jardunaldi partzialeko 3 plaza horiek prest egongo zirela, baina hori oraindik ez da egin, eta izan dituzten behar izanak betetzeko, ez zaie beste aukerarik geratu. Eta hori egin dute, guztiz salagarria dena sindikatuen iritziz. Bihar elkarretaratzea egingo duzue museoaren aurrean, zer dutan izango da? 11etan izango da, Nafarroko museoaren parean. Eta zeintzuk dira zuen aldarriak? Gure aldarrikapen nagusiak 3 dira, lehenik eta behin kaleratzeak berriro ere salatu, eta kaleratu zituzten 5 langileak ere berriz ere euren lanpostuetara bueltatzea, hori alde batetik. Bigarrenik administrazioaren aurreikuspen falta salatu, eta hirugarrenik zerbitzuaren zati bat azpikontratatu izana ere salatu nahi dugu. Eta zer da honetaz espero duzuena? Bihar espero dugu Nafarroako museoko langileek elkarretaratzera honetara batzea, noski, eta administrazioak bere erabakia aztertzeka eta buelta ematea, eta alde neinean aurreko egorara bueltatzea. Eta nola uste duzu bukatuko dela azkenean? Egia esan orain arte ez dugu baikorrak izateko motibo askorik, baina guk aldugun bitartean borrokan jarraituko dugu, hori da gure lana, eta ea egoera iraultzeko kapaz garain. Mikel, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, ea zer moduz baten den biharko elkarretaratzea, eta ea egoera hobera egiten duen. Eskerrik asko zuei, nahi duzuen arte. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, asteartea, giro eguzkitsua gailenduko da. Goizean goiz, behe-lainoa izango da hainbat txokotan, batez ere Araba eta Nafarroan, eta zonalde horietan lainoak ia eguerdira arte iraun dezake. Gainerakoan, berriz, zerua garbia agertuko da eta iluntzetik aurrera hodeiguneak ugarituko dira, batez ere kostaldean. Haize aldakor eta ahula ibiliko da, eta arratsaldean iparraldekoa nagusituko da. Temperatura maksimoek gora egingo dute eta minimoak berriz baxuak izango dira. Izotza egingo du Araban eta Nafarroan. Hodei gehiago izango ditugu asteazkenean, batez ere lehen eta azken orduetan eta ipar partean. Ez dugu baztertzen puntualki euri txikia egitea. Egunaren erdialdeko orduetan berriz giroa eguzkitsuagoa izango da. Goizean goiz, hotz egingo du Araba eta Nafarroako leku batzuetan izotza egingo du berriro. Goizean izotz egingo du eta Araba eta Nafarroako leku batzuetan izotza egingo du berriro. Maksimoak apur bat jaitsiko dira. Haizea suabe ibiliko da, aldakor arratsaldean ipar ekialdekoa nagusituz.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Uaina eta Andonirekin gaude, salaketatik datorzenak. Zer moduz? Haupa, egun onongi. Bueno, duela 2 asteburu hilketa bat egon zen Iruñeko kartzelan, ezta? 2012tik 10. Egon dena. Bai, hala da, jaso genuen informazioa pasaren aste artean, uste dut ez? Duela bi aste artean, eta konfirmatu ziguten hala izan zela ostegunean bertan, eta gero, bidali genuen prentsa oharra bizkat zabaltzeko egoeraren, emateko egoeraren berri, eta bai. Eta amare bihotza hauen kausa zein da? Bueno, kausak izan dire desberdinak, kasu guztietan, zehazteke hola, hauetako lau gaixotasun kardiobaskularrek lotutako kausa naturalengatik izan dire, 2 suizidioei lotua, 2 arrazoi zehaztu gabeak edo bertzelakoak bezala kategorizatuak, eta bertze 2 droga kontsumoekin lotuak. Eta honen atzean zer dago langileen utzikeria? Utzikeria baino gehiago kartzelaren funtzioa bera da, ez? Honen atzean dagoena, gure ustez. Utzikeria arazoaren sintoma da, eta azken finean ez zaio inporta presoen bizitzak, haientzako zenbakiak dira soilik, eta hori naiz eta legalki espetxeak presoen bizitza, integritatea eta osasuna zaintzeko ardura izan. Eta nolako egoera bizitzen dute presoek Iruñeko kartzelan? Bueno, kartzela guztietan bezala tamalgarri, baldintzak ez dire onak, pilaketa moduloetan, garbitasun falta, tratu txarrak, elikadura eskasa, pertsonal sanitarioen urritasuna, egoera guzti hauek azkenean bertako baldintzak ere onak ez izateak hartzen du, eta, hau da pixket bertako ahotsetatik abiatuta ditugun ondorioak, eta, pixket barnetik ere aipatzen diren kexak edo ez nolabait, han bizituten egoeran inguruen. Eta zigorra presoen bizitzaren gainetik dagoela esango zenukete? Bai, dudarik gabe, baina hori ez Iruñean soilik, estatu mailan hala da ere, ez? Ikusi izan dugunez, hori, 2017 eta 2023 artean 189 izan dira, ez? Etikizatu direnean etiotzak, ez du maiako kartzeletan. Orduan, horrek adierazten du hori, hala dela. Eta espetxe sistemari dagokionez, uste duzue hau egokia dela? Ez, uste dugu ez dela egokia eta iniz ez dela egokia izan. Azken finean espetxeak eta sistema penitentziaria bera oinarritzen da. Lehen aipatu dugun bezala, hauen gibelan dagoen logika beti dago, ez? Zigorra dago pertsonen bizian gain eta hauen bizitzan gain nolabait errateko. Eta beraz, logika hau zabaltzen duen instituzioa bera da hau, eta holako neurriak hartu behar dituen instituzio bat, behar duen gizarte bat, ez, bere hortan eta oinarrien arazoa daukela pentsatzen dugu, ez, eta arazo estruktural potente bat. Eta zaharkitua geratu dela uste duzue, edo beti gaizki egon dela uste duzue? Bai, uste dugu beti egon dela gaizki, eta nolabait berritua egon dela onartzea litzateke, ez? Edo berritua egon dela onartzea litzateke. Eta guk ez dugu hori esango. Baina hori albo batera utzita, bai, eta hori galderaren zentzua pixkatu lertuz, bai, zaharkituta dagoela edo gertu dela uste dugu, bai.
Eta askatasunaz gabetzeko zigorra birgizarteratzeko modua bezala ikusten duzue? Ez, inolaz ere. Ez da argi dago askatasunak entzan helburua ez dela birgizarteratzea. Eta helburu bakar eta orokorra pertsonak zigortzea dela. Gizarteak logika zehatz bat segitzea dela eta karriketan ikusi nahi ez den jendea sartzen dela kartzeletan gizartetik desagertzeko eta pixket on eta gaiztoen arteko dikotomia hori sortzeko, ez? Norden askatasuna kentzea merezi duen pertsona eta norden aske bizitza merezi duen pertsona. Ordan helburu bakarra, honen helburu bakarra zigorra. Gainera, estadistikek ere erakusten dutena da, askatasuna kentzerako orduen eta berriz karrikara edo kalera ateratzerako orduenez, askatasuna kentze horrek ere kartzen duela berriz erreinzidentzia egiteko probabilitatea handitzen duela. Eta horrek erakusten du honen logikak ez duela inolako zentzurik. Gizartetan konfliktoak kudeatzerako orduan. Eta ere, nola eragiten die presoi askatasun eza honek, bai osasun fisikoari dagokionez, psikologikoki eta gero gizartean berriro integratzeko prozesu horretan? Guzti ditugu depresioak, antsietatea, menpekotasun arazoak, zentzumenak ere aldatzen zaizkie, gaixotasun berriak eragiten dizkie, gaixotasun zaharren okerragotzea, hori da pixko bat egoera oroar. Eta hori, zentzumenei buruzko aldaketa hauek, adibidez, zentzumena asko aldatzen da, espetxean bertan zarata asko dago eta hori gorrak ditzen dire, askok, eta hori, oroar hori izango ditzateke pixko bat egoera. Eta bakardadea sentitzen dutela esango zenukete? Noski gizartetik, beren inguruetatik aldentzen eta isolatzen duen estruktura bat ere da bakardadea sentitzeko, ez? Azken finean, bere komunitateakin kontaktua erabat moztera behartzen duen estruktura batean bakardadea ez sentitzea ez dinezkoa dela. Eta hontaz gain, azkenean hemen gertatzen dena da pertsonaren isolamendu bat, eta gero ere bai kontutan hartu behar dugu honek sortzen duen estigma soziala. Azkenean espetxetik pasatzeak estigma hori bizi guztiko duzu zurekin. Eta ateratzerakoaren beldur daukate? Bai, badaude kasuak non kanpoan inolako babes sozialik edo familiarik ez duten eta kartzelatik ateratzen direnean ez dakitez ere egin haien bizitzekin, ez? Babestuak sentitzen dira kartzelan, kale gorrian baino, eta horrek hori oso sakulatsua da, ez? Eta gero, kontutan hartu behar dugu ere, pertsona bat kartzelean sartzen denean bere komunitateakin haustura izateaz gain, lana bera galtzen duela, ez? Eta bere bizitzako aspektu haunitzetan galera haunitz bizi dituela. Hau behin kanpora aterata berreskuratzeak ere badu behar du bere denbora, eta gehiago pertsona horrek babes sozial zein familiarik ez baldin badu. Kontutan hartu behar dugu ere, ehuneko handiena errekurtso ekonomiko baxuko jendea dela, eta honek suposatzen duen zailtasuna behin kanpora aterata ere ikaragarria da, ez? Guztia kontutan hartuta. Eta gero, adikzio edo menpekotasun handia duten presoak badaudela ere salatu duzu, ez da? Bai, hala da, Nafarroako gobernuko osasun departamentuaren datu ofizialen arabera, gaur egun Iruñeko espetxeko menpekotasun arazoak dituzten tasa, 50%tik gorakoa da, ez? Eta, honek adierazten du, barneko egoera oso larria dela, drogen auziari dagokionez, eta, arazoak ekartzen dituela horrek. Eta nola saihestu daiteke egoera hau?
Nola barkatu? Nola saihestu daiteke egoera hau? Bueno, baliabideak gehiago dotatuz, ez? Azkenean, osasun mentaleko errekurtsoak edo eta drogadiziorako errekurtso edo baliabideak arrasburritzak dira eta inbertsio handiagoa izanen balitz ere errekurtso hauei ematen zaiena honek prebentzio lan handi bat ere egingo luke bai. Askotan esaten da presoa ez dagoela gizartean bizitzeko prest, baina gizartea badago prest presoa gizartean jasotzeko? Gure ustez ez, eta aipatutako kasuetan zehazki nabaritzen da gizartea ez dagoela preso horien egoera zaurgarria babesteko eta gainera batzutan paria bezala ez tratatzen zaiela. Eta nik ez nuke errango ere presoa ez dagoenik gizartean egoteko prest, ez? Hori da sinestarazi nahi dagutena, pertsona batzuk ez daudela gizartean egoteko prest. Eta hor oinarrian dauden problematikak dira bertze batzuk eta hori bera sortzen duena da gizartean estruktura bera ere, orduen afirmazio horrekin ere ez daude. Eta nola eman aldiogu honi buelta? Gure ustez pixko bat espetxearen abolizioaren bidetik eta, baina hori, badakigu ez dela erresa, oso zaila dela gaur egun gizartea ez dagoelako prest, neurriak hartzea zentzu honetan, baina, saiatzen gara hemendik salaketatik lan politikoa egiten, hori zabaltzeko eta bide horretan, gure gaitasunak hori jartzeko, ez? Eta zer prozesu mota ikusten duzu egokiago edo eraginkorrago kasu honetan? Ze prozesu uste ditugun egokiago? Bai, espetxe zigorra ekiditeko, ze beste prozesu mota ikusten duzu egokiago? Badaude, ez? Ez, hirugarren graduko klasifikazio zuzena, gero bide irekiak edo erdi irekiak indartzea ez. Ze askotan egiten dena da, bigarren graduan klasifikatzea presoa eta horrekin konpontzen da arazoa ez. Eta uste du baduela erdiko ez dakite bideak. Eskate hori kartzelaren eragina baretzeko eta presoekiko beste jarrera bat edukitzeko, ez? Hortaz gainera badaude bertze bide batzuk ere, adibidez, justizia errestauratiboa izaten aldena ere, ez? Badirela, bertze bide batzuk kartza zigorratik haratago, ez? Eta gainera ematen dituzten argazki emaitza onuragarriak. Eta hau aldatzeko eta espetxe zigorra suntsitzeko edo, zein da prozesua? Zer egin behar da aldaketa hau gauzatzeko? Gure ustez momentu honetan da bizko bat aldaketa kultural bat sustatzea ez. Ze badakigu, lehen esan duan bezala, ez dela erresa bidea, gainera gizartea dagoela justorain ultraeskuinaren gorakadarekin bizko bat kartzelaren zilegitasunaren alde eta hori, pixkat gure momentu honetan ikusten duguna da dela garrantzitsuena lan kulturala egitea eta pixkat politikoki asuntua zabaltzea. Gero, este pausoak eman aldiren, ez daukagu oraindik erantzunik horretarako eta jarraitu beharko dugu estrategikoki ere bai gure bidea pixkat lantzen eta politikoki ere bai. Eta Nafarroako gobernuak baldauka eskumena gai honekiko? Bai, berak hartu beharko luke ez, kartzelaren eskumena bere gain hartu beharko luke. Gaur egun oraindik 2021 aintzin osasun sisteman eskumena hartu zuen, baina oraindik ez da konpetentzia guztiak hartzera llegatu.
Eta, salaketatik exigitzen duguna da Nafarroako gobernuak bere gain hartu behar dituen eskumen hauek ere hartzea, ez? Eta, hau da pixkat hemendik aldarrikatzen duguna ere. Bati bat ere bai, azken finean gero exigentziak ere bai hurbilago izatearen alde hortatik edo, ez? Osea, momentu honetan zerbait eskatzekotan Madrilera eskatu behar da? Bai, hala da. Eta nola egin dezake Nafarroako gobernuak eskumen hori beren ganatzeko? Sartu beharko zen, hori, negoziatzera ez, Madrilen, politikoki negoziatzera, asunto hori, baina guk ez daukagu hor, bakarrik egin dezakeguna da, pixko bat Nafarroako gobernua presionatzea, lehen esan dudan bezala, politikoki, kulturalki, eta gero, estatu mailako erakunde edo beste erakundeekin lan egitea bai bide horretan. Eta momentu honetan, salaketatik zer egiten ari zarete egoera hau salatzeko? Orain arte egin duguna izan da, egoera salatu, ardurak eskatu, hildakoaren familiarekin hitz egin, ere bai, aholkularitzarako eta haiei babesa emateko. Eta zeintzuk dira orain pausuak, esan dudan bezala, beraiekin harremanetan gaude, bizkat jakiteko zeintzuk diren haiek egin nahi dituzten gauzak edo ze pasuak eman dituzten, eta horren arabera jarrituko dugu lanean, eta hori baina asko haien iritzia respetatuz eta haiek babestuz, ez? Ze uste dugu egoera hau oso larria dela eta ez dugu nahi beraien aurretik joan egin dezakegun edozer gauzarako. Eta uste duzue jendeak honen inguruan kontzientzia duela? Ez. Nik uste dut orokorrean gai nahiko ez ezaguna dela. Ez dela gai bat inondik inora sozializatua dagoena, ez da ere eztabaidatzen dena, ez? Uste dut arras barneratua dugula kartzaren existentzia, logika guztionen existentzia, zigorraren logikaren existentzia eta zaila zaigula dexente hau kuestionatzea. Gainera, Andonik errandun bezala, ez? Azken urteotan ere nabaria da deriba punitiboa, geroz eta handiagoa dela, eta, ez geroz eta gehiago ere eskatzen dituguela kartzel zigor edo kondena handiagoak, ez? Zigorran logika hori geroz eta barneratua dugula eta geroz eta gehiago ari dela justifikatzen, ez nola ere bai, eskuinmuturaren gorakada honekin. Eta, pixkat honen aintzinean ere honekin haustea eta hortan datza guk egunerokoan egiten dugun lana, Andonik erranduan bezala, bai kontzientziazio sozial, bai politikoi eginez, eta noski hain isilan gelditzen den errealitate hortan gertatzen dena sozializatu. Hoi bai iruditzen zaigu arras importantea, ez? Eskubi urrak eta pileba gertatzen diren espazio hortan gertatzen den guztioi pixket karrikara atera eta horko realitatea erakustea, azken finean garrantzitsua dela uste dugu. Eta normalean, ze bide erabiltzen dituzue gizartera eramateko gai hau edo? Ez ditugu artikuluak, prentsarekin bai lako elkarrizketak egin, gero hitzaldiak eman, panfletoak banatu, kartzelan zein gizartean oro har, eta hori izango litzateke euskal gure lana, ez? Izatzea dugun heinean, nitxozko auzi hau ikusteko eta ikustarazteko egoera zein den barruan zein kanpoan eta politikoki ere bai lan egiteko. Gainera gero informean ateratzen da. Bai, Nafarra espetxeko behatokitik informe bat lantzen ari gara, ez dakite martxoan edo, otsaila maileran aterako dena, eta hori ikusiko da zein den
egin dugun mapeoa, ez? Jakiteko kartzelaren eta kartzelaren inguruan gertatzen diren gauzak zeintzuk diren, eta jakiteko zein den oraingo errealitatea, ez? Kartzelan eta kartzelan. Eta etorkizuna nola ikusten duzue? Uste duzue aldatuko dela egoera? Bueno, nik uste dut luze doan borroka badela ere, azken finean orain arte aipatu dugun bezala, ez da bat ere zentralitatea duen gai bat, ez kuestionatzen den gai bat, ez sozializatzen den gai bat, eta honek argi dago, pausoak mantxo doazela eta lana ere luzeko doala. Bueno, bikote, ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, edo jendeari zerbait esan? Ez dakit, nire partez ez dakit gehiago nahi duz, esan nahi zerbait. Ez, pixkat, interesa duen edo zeinentzat, ez, animatza egual egiten ditugun hitzaldi desberdinetara, edo gu ezagutzera hurbildu nahi duen edo zein, ongi etorri izanen dela. Mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Esker mil ez duai. Ondo segi, agur. Berdin aio. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.